erregina eta bere alaba bizi ziren. Erregea eta erregina oso zahartutak zeuden, eta bere ardura garrantzitsuena hurrengo erregea aurkitzea zen. Denak zekiten erregea izateko alabarekin ezkondu behar zela. Alaba, oso sartuta nago, eta ez dut jadanik erregaren lana egiteko indarrik. Hurrengo errege aukeratzeko garaia heldu da. Aita, baina hurrengo erregean ere ezkondu behar da. Bai, alabatxo, horretan ere pentsatu dut, zurekin ezkonduko den gizona oso indartsua izan behar dut. Ez aita, nik Ander maite dut eta Anderrekin ezkonduko nahi. Ez da oso pertsona indartsua, baina argi eta martekorra da. Ez da pentsatu ere. Hurrengo erregea oso indartsua izan behar da. Ez hurrengo erregea gizon argia eta maitekorra izan behar da. Ezetz, Baiet, ezetz, baiet, ezetz, baiet. nahiko da. Froga bat egingo dugu eta kitxo. Amarekin ezkondu nahi zuten gizonak 3 ziren. Patxi, Fermin eta Ander. Patxi eta Fermin gizon oso indartsuak ziren. Berriz, Ander gizon oso argia eta maitekorra. Entzun gizona, froga bat prestatu dugu eta froga hori pasatzen duena hurrengo erregea bihurtuko da eta nire alabarekin ezkonduko da. Ongi. Ez, Bai, froga bat egingo dugu. eta zein izango da froga hori? Maskal honetan dago eta bihar arte hemengo honetan izango dugu. Bihar baita froga eguna izango da. Marta, Patxiren aita eta ama sartu ziren gazteluan ezkutuan. Froga aurkitu nahi zuten. Nazkala aurkitu eta irakurriko da. Ea, non dago nazala? Hemen dago! Gazteluko mamua nahi, zertan ari zarete? Mamu bat! Ez du bizitzan trampa gehiagorik egingo? Zarekin nioa normaitek trampa egiten saiatuko zela, badazpada berrizkutatuko nahi. Orduan, Ferminen arrebak sartu ziren gazteluan. Nazala aurkitu eta froga irakurriko dugu. Horrela, Ferminek biharko froga gaur gauean prestatu ahal izango du. Bai, horrela Fermin izango da hurrengo erregea. Ea non dagoen dutu nazala. Hemen dago! Gazteluko mamua nahi, zertan ari zarete? Mamu bat! Ez dugu bizitzan trampa gehiagorik egingo! Susto ederra hartu ondoren, herriko plazan elkartu ziren guztiak. Erregea eta erregina zaldiaren gainean heldu ziren. Entzun gizona, prestatu dudan froga oso erraza da. Ikusten duzue plazako harria? Bai. Harri hori nire zaldiaren ondoan. Usten duenak irabaziko du, eta nire alabarekin ezkonduko da. Aita, baina froga hori gizon indartsuen izan da. Bueno, Patxi, hasi. Nik ez dut alaba maite, baina erregea izan nahi dut. Nik oso indartsua naiz eta froga niretzat oso erraza da. Ea. Ezin dut mugitu asko pisatzen dut.
Patxi, galdu duzu, Fermin, zure txanda. Je, nik ez dut alaba maite, baina erregea izan nahi du. Nik indar asko dut eta proba irabazik dut. Ea ba. Ezin dut mugitu, asko pisatzen du. Fermin, galdu duzu. Ander, zure txanda. Erren jauna, haizten nidake errepikatu bat? Berriro, tira bat. Arri hori, nire zaldiaren ondoan uzten duena irabaziko du. Anderrek alaba asko maite eta alaba Ander ere bai. Poltsikotik azenari batak dira eta berrira zerretatzen. Zaldi, tos, oso ondo zaldite. Zer de montre da hau? Ez duzu esan argia mugiteko, bata bestearen munduan usteko eskatu duzu. Arrazoia duzu. Arria, zaldiaren ondoan dago. Proba irabazi duzu, belaunen katu zaitezke. Erregina berria izendatzen zaitu. Ander, errege berria izendatzen zaitu. Ala du. Argibili eta burua eraberi. Eta alabazan, kalabazan, izartadilla kalabazan. Eta ezartadilla Patxiren papera bete dut. Ni behinan naiz eta Anderren papera bete dut. Nik Andrea naiz eta erreginaren papera bete dut. Nik Ane naiz eta Patxiren amaren papera bete dut. Ni Jule naiz eta Patxiren aitaren papera bete dut. Ni Ane naiz eta Ferminen arrebaren papera bete dut. Ni Naiara naiz eta Ferminen arrebaren papera bete dut. Nik Amaia naiz eta Zaldiaren papera egin dut.